Aberri egunaren bezperatan gaude, Urkullu jauna, aberri bat garela aldarrikatuko dugu. Aurten ere kontestu konplexu eta ezegonkor bat munduaren zat, mundu osoaren zat, eta baita herri honen zat ere eta bere etorkizunaren zat. Eta egoera konplexu honek jakitun egiten gaitu, Euskal Herriak etorkizuneko erronkaiei aurre egiteko ez dituela nahikoa erraminta. Komunitate gisa gauza handiak egiteko eta eraikitzeko gauza izan da herri hau, indar komunitario hori berpiztu eta transmititu beharra daukagula uste dut, energia hori guztia suspertzea ere beharrezkoa izango delako. Herri txikia gara, baina gauza handiak egiteko gai izan gara, eta ni ere Urrutia jauna bezala gaur bertsotan Andoni Egainak Lazkao Txikiri egin zizkion batzuk nolabait prestamoan hartuta. Haundia maitasunean, haundiago bilakatuko zara etorkizunean, zure txikitasunean. Hori lortuko dugula ziur nago. Bitartean Euskal Herri luzezabalean aberri eguna ospatuko duten guztiei, diasporako gure erkideei, milaka kilometrotara ospatuko dutenei, ospatuko ez dutenei egun ona opadiet eta etorkizun hobea opadiet, hau maite dugun herria delako zalantzari gabe.